Egun hon eta ongi etorri guztioi, Eskola Hiztun Bilako 23. Edizio honetara, eta jardunaldiak irekitzeko gurekin dauzkagu, nire ondoan Maite Alonso, Hezkuntzako sailburu ordea, eta Lucia Torrealdai, Hezkuntza berriztatzeko zuzendaria. Eta besterik gabe, eurei emango diet hitza, jardunaldi hauei irekiera edo emateko. Beraz, Maite, nahi duzunean. Eskerrik asko Inigo, egun on guztioi, posten etorri gara gaurko saiora, hemen lagun batzuk be ikusita, beti interesgarri da noizean behin geratzea, minutu batzuk geratzea, ze bestela joan beharko dugu, benetan, eta, ezagutzea zer gertatzen ari dan ikastetxetan eta nola garatzen dan ja urte asko daukan proiektu bat, ez? Baina, nik uste dut bizi-bizirik dagoela eta aurrera joan beharko dugula. Lucia eta biok parte hartuko dugu aurkezpen honetan eta, nire partetik behintzat bai marko orokorraz kokatu, saiatuko naz kokatzen, egiten duzuen lana, ez? Hor, noski, marko orokor horretan gu badaukagu Heziberri markoa erreferentzitzat, eta Heziberri markoa aurkeztu zenean, hor argita garbi hezkuntza paradigmaren aldaketa aurkeztu zen. Momentu honetan, kompetentziak dira guretzat erreferentiak, eta kompetentziak garatu behar ditugu gure ikasleengan. Noski, hizkuntza kompetentzia agertzen da, eta hizkuntza kompetentziaren ardatza moduen ere bai, euskera agertzen da. Beraz, hor lehenengo referentzia azpimarratzekoa da. Bigarren referentzia izango da hezkuntza sistemaren hobekuntza plana. Eta hor ere lerro estrategiko batzuk agertzen dira eta lerro bat noski hizkuntza kompetentziarena da. Berriro ere euskera ardatza moduan. Eta hor bai adierazle batzuk agertzen dira. Adierazlen artean agertzen dira euskera kompetentziaren lortzen diren emaitzak. Eta hor, esango dizuet, benetan kezkatute gaudela zen eta kanpo ebaluaziotan behintzat orain arte emaitzak ez dira hone izan, ondo dakizuen ez, mai bajuenean agertzen diren unekoak benetan haundizak dira eta gure preokupezio da adierazle hori lortzea, ez? Hori kanpo ebaluazioarekin lotute dago, barne ebaluazioaren emaitzak aztertzen ditugunean beste ikuspuntu bat daukagu eta beraz horrek guretzat interesgarria da bai hor kontraste hori egitea, ez? Hirugarren referentzi bezala, komentatuko dizuet iaz azaroan aurkeztu genuen ikasle etorkinen eskolaratzeko txosten bat. Horretan azterketa bat egin gendun eta argi eta garbi ikusten ditugu kanpotik etorritako umeak eta batez be ikasturtean zer etortzen diren ikasleak non daude kokatuta. Badaukagu argazki potente bat, iaz egin da eta gainera gure konpromisoa da eguneratzea. Hor noski ikusten dira konzentrazioak eta zuek nik baino horretaz gehiago dakizue. Ikasturtean zehar etortzen direnean eta eredutan, bere eredutan eskolaratzen direnean, benetan zaila da ume hoiekin lantzea. Eta hori dela eta momentu honetan beste diskurtso bat garatzen ari da. Guretzat oso importantia eta garrantzitsua izan da beti murgiltzea hitz egiteakoan, momentu honetan beste kontzeptu batzuk agertzen dira eta horretan hitz egiten ari gara, andamiajeaz, hitz egiten ari gara marko europeoren mailak hor dauzela, eta batzutan nigo goratzen dut euskararekin hasi ginenean oindela urte asko, nola geuden materialak prestatzen eta maila kontrolatzen euskara hori erakusteko, ez? Ez dakit horren inguruan hausnarketa bat dagoen egiteko, ala ez, baina momentu zer bai pentsatzen ari gara, eta horregatik, gero Lucia komentatuko dau, baina euslegelak, harreragelak jarri ditugu martxan, eta helburu bakarra da euskararen oinarria lortzea. Eta amaitzeko, beste referente bat guretza da, noski,
legea ibilbide honetan lortutako oinarrizko dokumentua, akordiorako oinarrizko dokumentuan. Hor badago beste lerro bat guretzat importantea dela, bizikidetza positiboa, elkarbizitza positiboa, eta noski ikusten da euskera jakitea eta euskeraz bizitzea eta euskal kulturaz bizitzea noski baliogarria dela gizarte kohesio lortzeko. Eta horrez daukagu inolako zelantzarik, beraz, bultzakada handia egin beharko diogu euskerari eta euskal kulturari gizarte kohesioa lortzeko. Nire partetik marko orokor honetan esandakoa esan da, Luziari pasatuko diote hitza. Egun on guztioi. Maitek esan bezala, euskara ardatz izango duen ikastetxeko hizkuntza proiektuari gara behin eta berriro aldarrikatzen, aldarrikatzen marko teorikoan, bai gure hezkuntza sistemaren hobekuntza planean, bai gure marko pedagogikoan, bai dekretuetan, baina baita ere nola ez ikastetxeetan, ezta? Horren beharra eta horren beharra somatzen dugulako eta ikusten dugulako hori garatzea ezinbestekoa dela. Horretan, Ulibarri programak garrantzi handia dauka, erreferentzia argia da, hizkuntza normalkuntza proiektuen bidez, hemen zaudeten guztiok eta gauden guztiok argi daukagulako ikasleen gaitasuna sustatzen eta bermatzen dugulako. Hau da, euskeraz hitz egin ahal izatea eta euskeraz ere hitz egin nahi izatea. Nik uste dut urte hauetan lan handia egin dugu lehenengo leloan, ahal izate horretan, baina nik uste dut orain kontzientzia handia hartu behar dugu ikastetxe guztietan eta eskola komunitate guztietan bigarren leloa jorratu ahal izateko, nahi izatea, Hor sartzen da asmoa, sartzen da motivazioa eta sartzen da gogoa ere, Eta hor daukagu adibidez, Arrueren emaitzak, eta nik uste dut, ez dakit aukera izango duzuen gaurkoan edo beste batzarraren batean aztertzeko, benetan hausnarketa bat behar dutela, batez ere nahi izate horren aldera, Bestalde, euskara argi dago, komunikazio tresna eta zehar konpetentzia ezinbestekoa dugu, gure bizartean bizi ahal izateko, baina baita ere ekitatea eta gizarte kohesioa lortu ahal izateko. Horregaitik, argi daukagu, ikastetxeko eremu guztietan, arlo bakoitzean eta ikasgai bakoitzean, baina baita ere arlo eta ikasgai guztietan, garatu beharra dugula. Eskola arrakasta lortu ahal izateko, baina baita ere gizarte kohesionatu hori izan ahal izateko. Euskara ezinbestekoa dela gizarte kohesiorako tresna bezala. Zentzu horretan, argi daukagu eta kontuan hartuta ingurunearen baldintzek eta baita ere gizarte harremanek, gaztelaniaren erabileraren alde egiten dutela, eta irakaste prozesuan euskara erabiltzea funtsezkoa dela, idatziz zein ahoz, hezkuntza eleaniztasunak euskara izan behar du ardatz, eta bi hizkuntza zertarako ere, bi hizkuntza ofizialen arteko dagoen desoreka hori, disglosia hori, gainditu ahal izateko. Horregaitik, euskara ohituraz eta modu normalizatuan erabiltzen dela bermatu behar dugu ikastetxe guztietan. Eremu guztietan, ekintza guztietan, eskola osagarrizko ekintzetan, eskola orduz kanpoko ekintzetan eta momentu oro. Askotan, ondo dakizuenez, ikasleek duten euskara egiteko duten gune bakarra, zoritzarrez, eskola izaten da. Eta hor, ehuneko ehunean bermatu behar dugu, euskeraz bizi garela eta bizi ahal dela. Ezin dugu ahaztu, testu inguru honetan euskararen legeak dioen bezala, Euskal Herritar guztiok dugula hizkuntza ofizialak hitzez naiz idatziz ezagutzeko eta erabiltzeko eskubidea. Eginkizun horretan, lehen aipatu bezala, asko egin dugu, baina euskara eremuan
asko geratzen zaigula oraindik ere egiteko, batez ere erabiltze horretan, ez? Beraz, gaurko jardunaldi hauetan, aspektu teorikoak, baina baita ere ikastetxeetan izandako esperientziak ikusteko eta partekatzeko aukera ederra izango duzue. Nola hobetu hizkuntzaren jabekuntza prozesua eta nola landu erabilarekin lotutako aspektuak, gaurko egitarauan nik uste dut atal nagusiak izango dira, ez? Horiek biak txanpon bereko bi aldeak ditugu. Ez dagoelako benetako ezagutzarik erabilerarik gabe, eta alderantziz ez, ez da erabilerarik ezagutzarik gabe. Unibertsitateko adituak, hemen zaudete, irakasleok, berritzegunetako aholkulariok, aukera paregabea duzue gaur, ez? Asko zuen artean hitz egiteko, kontrastatzeko, eta gaurko jarduna ederki aprobetxatzeko. Beraz, beste barik, ongi izan guztioi.